Arratsaldeon, 2018ko irailaren 27ko ohiko bilkurari hasiera emango diogu gai zerrendarekin. Aldeko ados, baiezkoa. Bai, guztira ekainaren 30ko 1.106.000 euroko zan. Hoietatik agindu gabeko ordainketak oraindik 285.000 eurokoa ziren eta agindutako ordainketa baina oraindik ordaindu gabe 821.000 eurokoak. Andoaingo udala duen bakizue 30 eguneko epean jartzen du ordaindu egin behar direla eta bataz bestekoa 30 gehi 10 egun gehiago tardatzen dugu bataz bestekoa fakturak ordaintzen. Buenas tardes. Bueno, este tema yo creo que ya ha salido varias veces en comisiones, incluso creo también que en algún pleno lo hemos citado, pero bueno, dado que en el listado que se nos presenta trimestralmente van aumentando el número de facturas que están sin contrato o superan el límite de contratos de servicios, queremos pedir nuevamente al equipo de gobierno, que ya sabemos que están trabajando en ello, procedan a sacar los pliegos correspondientes lo antes posible. Muchas gracias. Bai, espediente hau proposatzen da, ekartzen da, soldataren 0,25ko igoerari onartu ahal izateko edo dagokion finantziazioa egin ahal izateko, 17.100 eurokoa da. Espedientea. Aldekoak. Bai, 170.000 eurokoa da, helburua atariaren zerbitzutarako berrantolaketa, behar diren berrantolaketa horretarako obrak eta egiteko. Aldekoak? Barkatu, behiratzen nahi nintzen eta inortez du zer esan, bai. Bueno, los socialistas decir que... Los socialistas votamos a favor en el mes de julio acerca de la creación de la partida del ascensor, ya que consideramos que es prioritario que este ayuntamiento pues tenga un ascensor. Pero consideramos que las cosas hay que hacerlas bien y con calma y sobre todo después de haber estudiado todas las posibilidades que existan al respecto en cada momento. Por eso no estamos de acuerdo con el camino que ha seguido el equipo de gobierno de Bildu de rescatar con prisas un proyecto del 2012. Una vez más denunciaremos que el proyecto del ascensor no se nos haya presentado como tal en ninguna comisión.
En la Comisión de Urbanismo del 13 de septiembre, lo que se llevó a votación fue una propuesta de aprobación del gasto para acondicionamiento de la oficina notarial, que es lo que hoy se trae a votar al Pleno. Y es verdad que entre la documentación se nos entregó el anteproyecto de instalación del ascensor. Y también es verdad que como se hizo de esa manera, pues se pidió que se nos diera más tiempo y no se votara ese mismo día dicho gasto. Pero se nos dijo que había que votar y así se hizo. Además, en dicha comisión, tanto nuestro grupo como el del Partido Nacionalista Vasco expresamos numerosas dudas sobre dónde se iba a instalar el ascensor. Se hablaron de posibilidad de estudiar otras posibles ubicaciones, de la afección a los otros pisos, de si las dimensiones de 90 por 120 iban a ser suficientes, dado que se trata de un edificio público, y si nos iban a permitir la posibilidad de que además de una silla de ruedas entrara con holgura con un acompañante. Y les pedimos sin éxito, como ya hemos dicho, más tiempo para el debate. Teniendo en cuenta las dimensiones de una silla de ruedas estándar, que viene a ser aproximadamente de 70 por 120 centímetros, que la cabina vaya a tener 90 por 120, implica, según lo expuesto en el informe que se nos han presentado, que el acompañante se deberá situar ajustado al respaldo de la silla entre las ruedas. La verdad es que si se va a tener que ajustar, si solo cuenta con 20 centímetros. También se dice en dicho informe que la mayor parte de las sillas poseen la capacidad de desmontar ciertos elementos como pueden ser los reposapiés o los apoyabrazos. Sinceramente, no entendemos que vayamos a pedir a la ciudadanía que venga al ayuntamiento y para poder subir al piso que necesite tengan que empezar a desmontar partes de la silla de ruedas, por no hablar de que sea un trabajador o trabajadora municipal quien requiriera subir en el ascensor. Por tanto, no nos parece razonable andar así para acceder a un edificio público, porque, como su propio nombre indica, el ayuntamiento está para dar servicio público a la ciudadanía. Consideramos nuevamente que las prisas no son buenas consejeras, sobre todo en un tema como este, porque una vez hecha la obra va a ser difícil echar marcha atrás. Por eso, nuevamente, hoy les vamos a pedir que no sometan este tema a votación y nos den tiempo a estudiarlo entre todos y ver entre todos otras posibles soluciones. Muchas gracias. Beste norbaitek hitza hartu behar du, badu? Buelta oso eno dugu, Hoxe. Baten batek hitza hartu nahi du? Mahai gainean uste nuen zuek zuzenean eratzen behar Ez, beti iten da bezala, iten da bakoitzaren iritzia edo postura azaldu eta gero beste erronda bat egiten da, ezta? Bale. Gu gure aldetik esan, atariko obrak igogailua jartzearen ondorioz datozela. Albiste ona da, igogailua azkenean jarri behar dela udaletxean, eta albiste ona gehien bat gure emendakinetako bat izan zelako ere bai. Esan behar dut, proiektuarekin hasiera batean ez geundela ados, eta batzordean hala azaldu gendun, ez geundela ados, beste aukera batzuk ikusi nahi genituen, ez genekien ez da ere udaletxeak duen babes mailak zer mugatzen zuen da zerrez, eta azalpen guzti horiek eskatu genituen batzordean. Egia da, ogasun batzordean egun horretan bertan eman zitzaizkigula txostenak eta bozka berdina izan zen, ezezkoa. Baina bai esan behar dut ere, alde batetik igogailuaren obra, igogailua txikia iruditzen zaigu eta horrekin gure desadostasunak azaldu genitun, atariaren obrarekin ere gure zalantzak genitun, distribuzioa, antolamendua, egingo den antolaketa eta guzti hori ez gendun garbi ikusten, baina aipatu zitzaigun batzordean gerora ere hori modifikatu zitekela, azken finean zala barruko gaia, ikusiko dugu ala da, no ez? Eta azkenik esan, obra guztia, bai atarikoa eta bai igogailuarena aurrera eramateko prozedura edo modua, dakizuen bezala, ez da gure gustokoa, guk gerakina beste obra garrantzizkoak eta bete beharrezkoak egiteko erabiliko genduke, eta ez hau egiteko aurrekontuen antolaketa edo prestaketa on batekin dirua beste leku batetik atera ziteken hau egiteko. Baina, hasieran esan dudan bezala, albiste ona da, azkenean igogailua jarriko dela, udaletxean beharrezkoa delako, gehien bat, etorriko direnentzat,
eta guk ez dugu oztopatuko obra aurrea eramatea, ez da gure guztiz gure gustokoa, baina ez dugu oztopatuko, eta botatzen bada, bozkatzen bada, abstenitu gara. Ez dakit, Alderdi Sozialistak eskatu duena, aurrera egingo dezuten, ala ez. Bueno, bakoitzaren erronda guztia itxoin berren duen, pixka bat errespetatzeko bakoitzaren iritzia beti egiten den bezala, bere eskaera ez dugun hartuko, jarraituko dugu, bueno, gure iritziz jarraitu egin behar da, eta hori argitzeko. Atxaldeon. Bueno, nos consta que cuando viene alguna persona al ayuntamiento que tiene que subir a las plantas superiores y no puede hacerlo por problemas de accesibilidad, de movilidad, el personal del ayuntamiento no tiene ningún problema en ir a la planta baja, pero creemos que ya es momento, desde un proyecto de 2012, en que se lleve a cabo la instalación de un ascensor en Andoain, en el Ayuntamiento de Andoain, y no creemos que haya ningún argumento razonable para retrasar más el proyecto. Bueno, nosotros, dadas las circunstancias, nos parece y tenemos meridianamente claro que este es el proyecto que finalmente tendríamos que aprobar, y en ese sentido nosotros vamos a votar a favor de él. Las condiciones estructurales del ayuntamiento y su nivel de protección, creo que, además nos han pasado un informe en ese sentido, creo que no da muchas más opciones. Es verdad que el ascensor se queda muy reducido, pero entiendo que es suficiente y por tanto, pues creo que tenemos que resolver instalarlo ya de una vez. Bueno, laburrean, saiatuko naiz erantzutearren, ia ikasturte haserak zailak eta xelebrak izaten diala, eta gai honekin egia da guneko harriduraz bizitu dugu gertatudan guztia. Esan nahi dut, iraila hasieran zerbitzutako batzordera eramantzen azkenean atariaren ampliaziorako proiektu izan zala, eta batean denok zeukatela gogoa ja onartuta zegoen obra baten inguruko eztabaida bat emateko. Gogoratu behar dugu, hemen igogailuaren inguruko debate agintaldi honetan atzetik handatorrela. Bai agintaldi hasieran eta 2016ko aurrekontuak onartu genuenean, egin genuen zerrenda bat egiteko, eta egin genuen beste zerrenda bat zeregin nagusiak bezala identifikatzen genitunak. Eta guatzen izor, bai AJ-rekin, bai Ganemosekin eta Irabazirekin egindako akordioan, adostu genuen uraren obrei lehentasun ematea, baina ondoren agintaldi osoan zehar egin beharrekoetan jartzen genuela igogailua zala egin beharreko inbertsio nagusi bat bezala. Eta horretarako beti gordetzen genituen 140.000 euro. Zergatik 2012an egindako proiektuak 140.000 euro markatzen zitulako. 2017 iritsi zen eta prozedura berdin esan genuen. Bueno, oraindikan ezingo dugu egin. Eta 2018ko aurrekontuetan hor ja bai Ganemos, Irabazi eta Albarorekin edo ez atxikeekin onartzen dugunean ere, ja onartzen dugu gerakinetik egiteko. Eta jartzen ditugu 140.000 euro, proiektuak hori diolako. Eta zuek ondo esan bezala, EAJak aurkezten duen mendakin bat, baina ezberdintasun bakarra da finantziazioa. Proiektua guztiak hitz egiten ari gara proiektu berdinaz. Eta bapatean, zuek esaten dezute aurrekontuetik eta gu gerakinetik. Hori da eztabaidan dagoen bakarra, baina egiten da. Bitxikeriekin jarraituz, 2018ko uztailan ekartzen dugu aurrekontu hori moldatuta, proiektuak ere horra ematen durako 118.000 eta Maidarrek esan duen bezala, pesek alde bozkatzen du. Eta ja, hori ja, itxita dagoenean, orain modan edo bogan dago esatea, pantalla hori pasata dagoenean, bapatean, jartzen da mai gainean, proiektuen inguruko zalantza teknikoak. Eta orduan guk esaten dugu, orain, 2018an ja dena onartuta goenean, benetan zalantza teknikoak horien jartzen dira, 2012ko proiektu bat 6 urte egon direnean horren inguruko usnarketak eta egiteko benetan horien itxi behar garela eztabaida honetara, gure ustez izan zen momentu horretan
ez dakitze gertatu zen, eta egia da PSek ez duela aukera bakar bat galtzen, udal gobernua egurtzeko aukera dagoenean, eta gaina ikusita momentu horretan indar korrelazioa batzordean kontrakoa dala, esaten du, ostras, eta nik uste momentu horretan erabaki zenutela horren kontra zinatela. Eta hori da, gai honetan gertatu den, eta bapatean, jarri dira mai gainean mamu batzuk igogailu bat txikia izango dela, jendea ezingo dela sartu, eta esaten du orduan, hori horrela baldin bada da legea gaizki eginda dagoelako. Eta guk uste dugu hori ez dela gertatuko. Zan, legeak onartzen baldin badu, tamaina horretako igogailuak egotea, suposatzen da balekoak direlako. Eta ni ez naiz teknikari eta uste dut ez dela nire funtzioa teknikari lanak egitea, baina baldin badaude txostenak esaten dutenak legearen arabera, hau da, igogailua onartua dago, zergatik anesi behar gera orain esaten, eta gu zalantzan jartzen benetan sartuko dien edo ez diren sartuko. Ez uste dut hori gehiagikeri badela, gauzak ikusita. 2012an egina dago txostena, inork ez zuen zalantzan jarri, 6 urte pasa dira, legea betetzen du, hau esan behar izatea ere, nahiko eta modu bakarra da, eraikin barrutikan egiteko, ez hori bakarrikan, igogailua goraino joan dadin. Hau da, beko solairutik, artxiboko solairura joateko, aukera bakarra da barrutik egitea. Kanpotik eginda batetikan ezin dala protekzio mailak eta hala ere, esaten diren emako zengatikan, ez litzateke inolaz ere joango goraino. Orduan, hori baldin bada aukera bakarra, hori zalantzan jartzea, iruditzen zait izan dela oportunismo puntu bat, eta iruditzen zait gainera nahiko ridikulo alde horretatikan. Beraz, gaur atariaren ampliaziorako partida genekarren, eta nik uste hori dela importantena, igogailuarekin batera azkenean erabaki da hobeto dala obra guztia batera egitera, gremioak eta hobeto koordinatzeko, eta horrela lehenengo iritzitikan aldatu egin da, horregatikan egiten da espedientea horri gehitu, ataria handiagoa izango da, lau postu egongo dira herritarrak atenditzeko 3 egon beharrean, herritarrek bere mai propio eta bere ordenagailu propio izango dute beraien gestioak egin alizateko, gaur egun arreta zerbitzuaren legeak eta markatzen duen bezala, eta hori da gure ustez garrantzitsuena. Udalaren eta herritarren arteko harremana hobetzea bai izan da udal gobernu honen helburuetako bat hasieratikan, 2011an sartu ginenetik edo sartu zirenetik, horregatik izan zen lehenengo atariaren sorrera, eta orain ere aprobetxatuko da egoera konpromiso horretan aurrera egiteko. Beraz, pozten gara gehiengo osoz onartuko delako, eta kontrako boto gutxiagoekin onartuko delako, eta espero dugu dena ondo jutea, eta alik eta epela urrenean, bai igogailua eta atari berria martxan egotea. Bueno, más que nada por contestar algunas de las cosas que se ha dicho, al representante del equipo de gobierno decirle que se presentó en la Comisión de Urbanismo, no en la de Servicios, pero que tampoco importa tanto. Y como creo que ha explicado muy bien el proceso y con quiénes han hablado y con quiénes no han hablado, creo que lo ha dejado usted muy claro que desde luego a nosotros no nos lo habían comentado y desde luego para nosotros sí fue la primera vez que veíamos el proyecto. Con respecto al ordenador y ponerlo para la ciudadanía, por supuesto, pero además esto creo que no tiene absolutamente nada que ver con esto que se vaya a hacer, sino que es un tema legal que hay que cumplir y de una u otra manera habría que hacerlo, con lo cual creo que no es bueno mezclar temas. Y por dejarlo claro, que ha quedado claro en la primera intervención, que nosotros a favor del ascensor estamos y de que se haga también. De hecho, es más, nosotros votamos en julio a favor de esa propuesta. Lo que estamos diciendo es el cómo. Y ahí es donde no estamos tan de acuerdo y es donde les estamos diciendo que nos gustaría tener más tiempo para debatirlo, para hablarlo y sobre todo porque creemos que existen otras opciones que no se están teniendo en cuenta y que podrían ser también dignas de estudio. Gracias. Beste hitzartzez badago, buskatuko dugu, bai? Bai? Ez, hori ez da buskatzen, guk proposamena guria da, guk erabakitzen dugu. Mai gainean uztearen aldekoak, kontrakoak,
Abstentzioak. Bueno, orain bozkatzera goaz, espedientearen puntua. Aldekoak, kontrakoak, abstentzioak. Bai, urtero likidazioa egiten da, hiri garraio publikoaren likidazioan eta ajusteak egiten dira. Beraz, orain likidazio horretan 15.925 izango litzateke. Aldekoak? Bai, arratsaldeon. Esan bezala, aldaketa batzuk ekartzen ditugu euskara ikasteko eta hobetzeko diru laguntzen ordenantzan. Zehazki aldatzea proposatzen dugun artikulua da 6. eta aldaketa 3 epigrafetan emango litzateke, B, C eta F epigrafeetan. Eta, labur bilduz, aldaketaren funtsa edo da, batik bat, hastapenetako maila hoiei, errezago edo maila horietan gehiago laguntzeko helburua edo izatea. Horiek dira momentu honetan, gure herrian gehien demandatzen diran mailak, hain zuzen A bat eta B2 mailakoak, eta esan bezala, pixkat helburua da, horiek gehiago laguntzea. Eta era berean ere, gainerako mailak, epigrafean moldaketa txiki batzuk eginda ere, uste dugu gehiago lagunduko diegula, edo laguntzak lortzeko bidea erraztuko diegula. Aldeko botoak. Esan bezala, uztailaren 3 onartu zen, soldata igoeren inguruko legea. Lege horretan zion, besteak beste, 2017ko barne produktu gordinak 3,1 gainditu, edo, hau baino handiagoa balitz, uztailetik aurrera 0,5 igoko litzaiekela langilei soldata. Horrela izan da, altugoa izan da, beraz, igoera hori proposatzen da, 0,25koa, eta hor gogoratu, duela pare bat hilabete onartu genduela, urte hasieratik ere 1,5 igotzea, beraz, kopuru hau horri gehituta 1,75 izango litzateke soldataren igoera. Hain zuzen, leno, puntu batzuk aurreago onartu dugu hori posible egiteko diru partida, eta hori. Bai, diktamina hau bat ez da honez, pentsatzen debate hau ez da bai dago, baina nahi batzue, hitzabak ez dute hartzeik, Bestela, aldekoak,
Bueno, bai, galdetu atzo kexa desente jaso nitun, gauen argirik etzegoelako hainbat kaletan, Goiko plaza, kale txiki, ustez plaza Nafarroan tare bai, eta txopera inguruan ustez etzala atzuko gaia bakarri, baizik eta beste egun batzutan ere argirik gabe egon direla txoperako horretan. Ze gertatu den edo badakigu? Aurreko egunetako horien berri, maizau gertatu dela, lehenengo berria da, hola, zuzenean. Atzokoaren gatikan, oraindik pentsatzen dugu, edo, bintzate gaur eguardian hitz egindakoaren arabera, haizearen gatik edo haizeak bultzatuta, enborren bat edo adarren bat edo badirudi beko partean, Zumea kalea edo Txitibarre plaza inguru hartako transformadorean, fusible bat edo hautsi zuen edo eragin zuen. Orduan, badirudi horrengatik izan zala eta horrek katean transformadore horrek eta utzi zuen zonalde hori argiri gabe. Ez dakigu ze ordutan izan zen, badakiguna da, zegokion orduan ez zirela piztu zonalde horretako argiak. Ez da piztu eta ondoren itzali zirela, baizik eta ez zirela piztu. Beraz, egunean zehar gertatutako ez beharren baten ondorio izango zala. Orduan, abisua guk jaso eta zerbitzu buruak arratsaldeko 8 jaso zuen eta 10:30 konponduta zegoen eta argia emanda zegoen ordu horretarako. Beraz, arrazoi horrengatik baldin bada, justu urrengo asterako, urrialaurako badago kimaketa bat, edo bazegoen kimaketa bat programatua, zonalde horretan eta horrelako gauzak saiesteko. Orduan bai hitz egiten egon gara, eta aukera baldin badago, saiatuko gara hori aurreratzen, eta bestela urriaren 4an egingo da kimaketa, eta espero dezagun horrelakorik ez izatea. Besteik? Besterik ez badago, ukatutzat emango diogu. Bai? Bueno,